Elementu kimikoak haien artean batzerakoan, konposatuak sortzen dituzte. Bi elementu kimiko haien artean bateratzean, konposatu bitarrak eratzen dituzte. Bale, beriztu behar dugu batez ere, metal eta esmetalen artean, eta oxigenoa eta hidrogenoa. Oxigenoa eta hidrogenoa esmetala dira, baina badute bere garrantzi oso handia konposatu bitarretan, beraz, bananduko ditugu, bale? Hau dira, kontuan izan behar ditugu, lau elementu motak, bale? Lehenik eta behin ikusiko ditugu zelan sailkatzen diren. Alde batetik izango ditugu oxigenoarekin eratu daitezkeen konposatu bitarrak, gero kontuan izango ditugu hidrogenoarekin, eta azkenik oxigenoa edo hidrogenoa bere barnean ez dituzten konposatuei gatz bitarrak deituko diegu. Ongi da. Oxigenoa barnean duten konposatuak oxidoak dira. Hidrogenoa barruan dutena hidruroak. Eta gatz bitarrak horrela utziko ditugu. Bale. Oxido ezberdinak lortu daitezke. Bi oxido mota ezberdin lortu daitezke. Horatu, oxidoa da oxigenoa barnean duten konposatu bitarrak. Bale. Alde batetik ditugu oxido metalikoak, baita ere oxido basikoak deitzen direna, eta bestetik ditugu oxido esmetalikoak. Oxido hauek baita ere deitzen dira oxido azidoak. Edo baita ere anhidridoak deitu alzaie. Bale. Bestetik jarraituko dugu hidrogenoekin. Hidrogenoak, hidruroak, bi motatakoak izan daitezke, eta nahiko antzerako izango da. Alde batetik ditugu hidruro metalikoak, bestetik izango ditugu hidruro esmetalikoak, bale, eta azkenik gatz bitarretan baita ere bi gatz bitar motatakoak izango ditugu. Bale. Alde batetik izango ditugu gatz bitar neutroak, eta bestetik izango ditugu gatz bitar hegazkorrak. Bale, horrein joango gara ikusten, esan dugu, hau da lehenengo sailkapena, ja pizkat barruago sartzen garenean, ikusiko dugu azkenean zertaz dauden osatuta. Badakigu bi elementu dituela konposatu bakoitzak, bakasunetan oxido metalikoak izango dute. Metal bat eta oxigenoa. Oxido esmetalikoak izango dute esmetal bat gehi oxigenoa. Hidruro metalikoak izango dute metala eta hidrogenoa. Hidruro esmetalikoak izango dute esmetala eta hidrogenoa. Gatz neutroak izango dute metala eta esmetala bere barnean, eta hegazkorrek aldiz izango dira esmetala eta esmetala. Bale. Utzi da zu esaten, hidruro metalikoak baita ere bi esan genezake, hidruro esmetalikoak antolatzen direla bi multzotan. Bale. Alde batetik ditugu hidruro esmetalikoak aluroak, eta bestetik hidruro esmetalikoak hidruro hegazkorrak. Hidruro hegazkorrak. Bale. Kasu honetan, hemen erratu naiz, hau da M bat, esmetala. Bale. Esmetala gehiago hidrogenoa osatzen dute hidruro esmetalikoak zela manandutuko ditugu hauen artean? Aluroak sortuko dira hurrengo elementuekin bakarrik. A ber. Aldiz, hidruro hegazkorrak hurrengo elementu esmetalikoekin sortuko dira. Fijatzen baldin bazarete taula periodikoan, hauek uste direla 17. eta 16. taldeak, justo gaz gelduen alboan dauden bi zutabeak, eta hauek dira hurrengo hiru zutabeak. Bale? Zimaz, hauen arteko ezberdintasun bat dago. Bale, orain, zein dugu? Joango gara adibidea jartzen, ikusteko pizkatu beto. Bale. Esan dugunez, oxigenoa, hidrogenoa, metalak eta esmetalak dira garrantzitsuenak. Oxigenoa, hidrogenoa, metalak eta esmetalak. Guk erabiliko dugu, oxigenoa, hidrogenoa, hau dira bere oxidazi zenbakiak,
Metalen artean erabiliko dugu litioa eta berilioa. Litioaren oxidazio zenbakia gehi bat da, berilioarena gehi bi. Eta ez metalen artean sufrea eta karbona erabiliko ditugu. Sufrea eta karbona ez metala direnez, aurreko bideo batean komentatu dut, nola oxidazio zenbaki ezberdinak dituzten oxigenoarekin batzen direnean edo hidrogeno edo metalekin batzen direnean, bale? Hone ditzen zaio valentzia oxidazio zenbaki estatikoa eta hauek dira, oxidazio zenbaki ezberdinak dituzten kasuetan, bale? Joango gara osatzen. Lehenik eta behin, metala eta oxigeno daukagunean. Metala eta oxigeno daukagunean, litio eta berilioa hauekin batzen direnean, lortuko dugu alde batetik. Litio aurretik. Dago bideo bat, zinetan asaltzen diren, zelan elementuetatik konposatuak sortu daitezken, bale? Litioa gehi bat dauka, oxigenoa -2, bale? -2 hori ona jitziko da, beraz, konposatuko du. Gero, berilioa eta oxigenoa. Oxigenoak -2 daukamen, berilioak gehi 2 jeitzi egiten dira eta simplifikatzen direnez horrela geratuko litzateke. Bale. Oxido esmetalikoak, esmetala gehi oxigenoa. Horatu esmetalak, oxidazio zenbaki bat baino gehiago dutela. Beraz, sufreak oxigenoarekin sortu ditzazken konposatu ezberdinak izango ziren SO, SO2 eta SO3. Ikusi, iruretan simplifikazioa egin dela. Oxigenoa 2 hori hemen jaitsiko da, 2 eta 2 simplifikatzen da, gero sufreak izan dezake gehi 4, beraz, 4 hemen sufreak 4 duenez ona jaisten da eta simplifikatzen da oxigenoaren biarekin eta berdin hemen gertatzen da. Eta karbonoarekin antzerako parecido. Karbono eta beste karbono dioxidoa nahiko ezaguna dena, bale? Hau dira lortu daitezkeen konposatu bitarrak, bale? Orain goaz, metalak eta hidrometalak ikustera direla metalak gehi hidrogenoa. Hidrogenoa erabiliko du bere oxidazio zenbakia eta litio eta berilioa haiek dutena, bale? Metalak aurretik eta hidrogeno atzetik. Beraz, izango dugu. LiH, bi edokatelako bat, eta, hemen jarriko dut, berilio H, berilioaren bia ona jaisten da, BHB. Bale? Jarraitzeko, orain aluruak ikusiko ditugu bakarrik hauekin. Kasu honetan, gura biltzen duguna da sufrea. Bale? Sufrearen kasuan, HBS. Ikusten duzuenez, hemen arraroa da, ze hidrogenoaz doa atzean, hidrogenoa doa aurrean. Bueno, alduko gara hidroesmetalikoetara, eta azalduko dugu zein berezitasun dituzten bakoitzak. Gainera izendapena nahiko arraroa da, baina, bueno, sin más, jakin dezazuen, hau dela adibide bat. Eta orain karbonoa, hemen daukaguna, karbonoan ez hidrogenoak kasu honetan atzean doa. Baina, bueno, garrantzitsuena da, hidrogenoak bat daukala ona jaitsi da, sufreak bi, karbonak eta sufreak hidrogenoa nahasterakoan erabiltzen duten oxidazio zenbakia dira hauek, bale? Beraz, kasu honetan, bi eta karbonak 4, horiek bakarrik. Eta azkenik, gatz bitarrak, neutroak eta gaskorrak. Neutroan kasuan, daukagu metala gehi ez metala, jarriko dugu adibidez litioa sufrearekin batzen denean, LiBS, bi jaitsi da bat ona, edo beste adibide bat izango zen BES, bi bat jaitsi da, eta simplifikazioa daukagu. Eta azkenik, esmetelak haien artean batzen direnean, esmetela eta esmetela, kasunetan karbonoa eta sufrea. Bueno, ordenari buruz ja egingo dugu beste bideoren batean, baina horrelakoa litzateke, eta karbonak izango zuen hemen 4 bat, sufreak 2 jaisten dira, simplifikatzen dira, eta horrela geratzen da.